Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, zarautzen gara gaurko honetan, 17. edizio emakumeentzat eta 58. gizonezkoentzat zenbaki handia dira Zarauzko ikurrina jokoan asteburu honetan, eta ea nola moldatzen diren kirolariak ura hauetan. Itxura txarrik ez dute bintzat oraingoz, Gaztañazpi jauna, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, maila handiko lehia asteburu honetan, askorentzat helburu garrantzitsu bat, liga barruko garrantzitsuena, eta 2 egunetara jokatuko den ikurrina bakarra. Hori esan da, kokatzen dugu langa goixamarrean. Nahikoa esan duzu, bat, arraunlariaren eta entrenatzaileen ikuspuntutik, hau, berez bere horretan, bere hotzean, urteko helburuetako bat, argi eta garbi. 2, tradizioz, estropadarik ligako handienetakoa. Niretzat, zalantzarik gabe hori, zaleek eta arraunlariek beraiek eta geuk ere ematen diogu. Eta bestetik, niretzat Zarautzek, Zarauzko eremua, berezietan berezia da, hemen, gutxitan bezalako gauza ikusgarriak ikusten direlako, gaur bezala ere olatu bajua dagoenean, hemen gauza harrigarria gertatzen dira, hemen itsasoan bada esaldi bat, asko dakienak ez erreztakiela, hori inon betetzen bada, Zarautzen betetzen da, urtero harritzen gaituelako Zarautzek, eta alde horretatik hemen gatoz, arrauntzaleo, kazetariok, arraunlariok, posez gainezka, beste behin Zarautzen gaudelako, eta utxegite ez duelako Zarautzen. Bueno, Derki, dide batean bagoaz Eritz Hernandez lankidearen gana, uretan izango da, bertara elkarrizketa protagonistekin, eta lehenik eta behingoz esan behar diogu, ea ze tankera hartzen dion itxasoari, pronostikoa zioen metro erditik gorakoa, iruditzen zait orain gaur goizean, hemen eta K-ligako estropadak izan dira jokoan, eta zerbait gehiago bazegoela. Zer diozu, arratsaldeon? Arratsaldeon Mikote, arratsaldeon EITB-ko ikusentzule guztioi ere, alaxe da Mikel, goizean hemen izan gara, KE eta ET-ko ligak ikusten, eta orduan olatu handixeago zeuden, eta haize gehiago ere bai, egia da, estropada hauek oraingoak hasi aurretik haizeak gora egin duela, baina orain momentuan haizeak bea jodu, ikusiko dugu bigarren txanda inguruan, gizonezkoen bigarren txanda inguruan mareak buelta ematen doanean, ea haizeak arrotzen den ero areagotzen den, baina momentuz hori da hemengo behintzat egoera, olatu txikia, Ibonek aipatu duen moduan, eta haizeak indar gutxi. Baina Zarauzko ikurrina da, hau 2 jardunaldietara jokatzen da eta garrantzia biek dute, gaur hasiko dira hemen arraunean, iaz sorpresak ikusi genituen, batetik, Urdaibai baitzen favoritoa, baina azkenean, bigarren jardunaldian Donostiarrak irabazi baitzuen Zarauzko ikurrina, nesketan sorpresa Tolosaldeak eman zuen iaz bigarren jardunaldi hori irabaziz, baina ezin izan zuen zerkauziak azkenean ikurrina eraman arraun lagunakek irabazi bazuen ere. Minutu gutxi barruk lehen txanda hau, emakumezkoen lehen txanda hau hasiko da, eta badakizue hor zer dagoen jokoan, jeitsiera zuzena eta playoffa, Hondarribi eta Donostiarra eta Hondarribia aurrez aurre, ea nork lortzen duen aurrera pausoa ematea gaurko honetan. Ederki, dide batean izango ditugu kirolariak irtera puntuan, eta gogora dezagun nola dugun zelkapena. Momentutxo batean, arraun lagunak 89 puntu hori, 81 bekaldean, 7. Donostiarra 30 beste horren beste ditu Hondarribiak. Eta kale sosketak ekarritakoa, hauxe, lehen kaletik Donostiarra, 2. Ibaika, 3. Astillero, 4. Hondarribia Ibon. Nola zen esaldi ura, Mikel, ondo dabilena ezikutzeko, hori segindu Ibon Urbietak. Azkeneko estropadetako eskifaia eta 14koa mantendu. Hemen Ibaikan ere, azkeneko estropadarekin alderatuta, Iñaki Mendizabalek aldaketarik ez. 14 estropalari, beraz gaur, Madalen ontziko tostetan. 3. kaletik Astillero izango dugu, gaur Sara Vázquezek Lara Fernandez kokatu du patroi lanetan. Eta estriborrean aldaketa bat, eta baborrean dantza dezente, beste hoi bezala, Carla Rosadilla, hankeko lanetan. 4. kaletik Hondarribia. Hori da, Hondarribian aldaketa bat eta bakarra, Iker Cortesek sarritan egiten duena, Nere Amunarriz, sartu da hortxe ikusten dugu, 5. tosta baborrean, Ane Martin gaur lehorrerako. Bandera txuria, semaforoa berdea da, Olentxo. Eta abiatu dira. Bikote datu bat emateagatik, esan behar, Santurtzi goizean lehen kale honetatik egan egin duela, aldatu eginda egoera aipatu dugu modua, baina, bueno, apunte gixea horixe. Bueno, orduan ura bera emana zen, Mikel, orain dagoeneko... Lauterritan izan da itxasbera eta orain goruntz gaueko
Amarrak eta 53 minututan, ia amaiketan izango da itxaso. Hil zamarretan, gabiltza. 56ko koefizientea, erdi mailakoa, eta erdi mailan baina beruntz. Begira, eta hemen beko borroka horretan bi kontrarioak, ertzetako kaletatik. Argi dago, helburu garbia, hemen balik eta zailkapen honen alortzea dela, bi egunetako denborak batu eta gero, baina hemen bekaldean zulotik irtetzeko norgehiagoka ikaragarria da, izan ere 8garrenak automatikoki maila galduko duelako eta 7garrenak izango duelako gero aukera playoffean mailari eusteko. Ortronarekin hartutako irudian ikusi dugu Donostiarrako ontzia aurrea garbi. Iruditzen zait, Mikel, gaur, orain eremua dagoela, kanporantz bat ere minik ez dio egiten itxasoak eta parrurantz aprobetxatzeko moduan. Olatu txikia bai, horra begir, bai, metroarditi perakoan baldin bada, baina laguntzen duen. Bueno, lehenengo datoa. Estropada zidenetik minutu terdi, bekaldeko burruka hori Donostiarra eta Hondarribiaren artean, 2 segundo hiriburuko koadilaren alde. Hondarribia, estropada eremuaren 4. kaletik, Donostiarra lehenengotik. Aurrea garbi daramatzate lagun txiek. Baina hor badira uinak, eta parrurantza aprobetxatu ezkero, askotan entzuten dugu, olatu baxua, olatu luzea eta abar, oparean eta mina egiteko dago. Haizea, hane momentua markatzen digunaren arabera, 10 kilometrotik behera dugu. Prebisioak 15 kilometroko ufadatxo batzuk ere eman dizkigu, iragarrita daude, baina egoera hau da. Astillero eta Donostiarra estropadaren buruan, 2 segundora Ibaika eta Hondarribi. Donostiarra ikusi dugu, barruko kamerarekin oso luze, atzerantzita begira, nola. Demoraldi hasierako nolabait asmoak edo aldatuta. Horre guztien da, 35 pala, tira txarra nola da, luzero horretan arran egin ezkero. Hondarribia uste nola nahi ere, Bai, hau orekatuta dago oraindik. Eta Hondarribiaren inguruan esan bikote, erten aurretik beraien entrenatzailearekin izan garela, Iker Kortezekin, eta aipatu digu, gaur konfiantza osoa zuela bere taldearengan, gaur egingo zutela, esan dit, horrela, hitz hauekin, ikusiko dugu, zer lortzen duen Ama Guadalupekoak. Momentuz burruka bizirik dago. Orantxe segundutxo bat gehiago galduta Hondarribia. Palada kontagailua, Mikel. Galizitik bultan. Gauza derra, berriro estimatuko dugu. Gure zalek ere bai, bate baino gehiago komentatu du. Palero nola aldatzen den. Eta iragarritasun handikoa. Orain ere bian dizartuta. Ederkia bilo. Donostiarra Astillerorekin batera estropadaren aurrekaldean kokatu da. Astillerok izan du gora beratxo bat, Ibon, estropada batzuta, baina ematen du berriz ere puntu honean dela. Nion begira, urak ze kolore diferentzia eta patroiak eta askotan zati txarra, hause txarra, hemen leuna, eta orentxe hor, korronte bururen bat edo, zerbait, bai? Donostiarra lehen kaletik eta Astillero 3. eta ontzi bateko errenta hartuta. Metro luze oraindik balizara iristeko. Artea ipagarria da, Batipat Hondarribiarentzat orain funtsezkoa litzateke ziaboga egoki bat egitea. Ziabogan segunduren bat edo bi galdu eskero. Behar dute. Donostiarra bakarrik estropadaren burua. Astillero segundu batera, gero Ibaika, Laura, Hondarribiare, 4 atzerapenarekin. Horein barka ezin litzateke ziago batxarra, Horentxe, Hondarribiarentzat minutu izan da txarra. Kontuan izan, arrantzaleo badakit, jakitu zaretela, baina badezpadan Euskotren Liga urrengo asteburuan amaituko dela. Hau da, estropadak izango dira Ondarroan eta Getarian, eta Getarian izango du errematea 16. estropada aurtengo Euskotren Ligak. Momentu oso txarra Hondarribiarentzat. 6 segunduko galera, titraineruko galerarekin ziaboga egiteko garaia. Gaurko egunarekin kalekin entazmatzea ez da bat erreza, erdiko bat eskatu. Alperrik izaten da eskatzea,
tokatzen denetik. Juan Ber izaten baita, Garamendi prest. Ea, Astilero zabal. Donostiarra ondo. Astilero joan eginda. Ibaika eta Hondarribia. Bueno, eta Hondarribia, bueno, salbatuko du. 5:41 Donostiarrarentzat, Astillero hori ere bai, 5:41, Ibaikak 5:45, Hondarribiak 5:46. Emaitza hau harrigarria ditzateke Donostiarrarentzat. Erne maniobra ostean Donostiarrak Hondarribiari 6 segundo. Astillero hori bat, Ibaikari 5, Hondarribiari 6. Horren ikusi nahi dut, hor batez ere azkeneko 2 minutuan, Brankaz, Hondarribiak asko galdu du, ea ze joera kale horretatik barrura. Donostiarrak pauso handia eman du, konfiantza aldetik eta ematen du Koarrilak egundoko piztu aldia duela Liga amaiera honetan. Beste ontsi bat. Ibaika estribor aldera bezala doa, nabarmen. Hondarribia asko galtzen, Ziabogan 6, orain 8. Bederatzi ere bai. Bueno, hor kontua da, Astillero eta Ibaika Donostiarraren gain gainean daude, Bai, hori da. Eta horre oso puntu garrantzitsua daude hor jokoan. Astillero ari da asmatzen Miguel lan, 3. hartatik. Donostiarrak ere, barne informazio hori jasota, konfiantza handiarekin lanean, luzeago eta momentuz etekina biltzen. Lehenengo aldiz, 10 segundoko atzerapena Hondarribiarrena. Markatzen du olatu. 9:10, bai. Hemen Kantabriarrak. Ibaika Astilleroren aurretik kokatu da. Donostiarra joan ondo eta itzuli ere bai, Ibon. Gero datornari begira biharko girorik ez dakigu, urrengo astean ere Getaria eta Ondarroa. Gaur zenbat balio duen hortartean bi embarkazio sartzea Donostiarrak Hondarribiari. Eta aipatu duzu urrengo asteburuan exigentzia handiko norgehiagoka dira bai Ondarroan eta baita ere Getarian trabeska olatu alboti sartzen dela. Oso estropadaren teknikoak, marea bizitan segurazko. Begira, Hondarribiak hartu olaturen bat, Hondarribiak hartu du olaturen bat. 6 segundo. Bai, hartua izango du, argi. Donostiarra estropadaren buruan. Ontzi bat pasatxo Astillerori eta 4 segundora Ibaika, Hondarribia 5-6. 10 ibili da, Bai, hor zerbait ari aldatzen, Hondarribiak trenirua lantzatu egin du, beste abiadura batean dator. Donostiarrak orain norabide aldaketa. Maten du estriborera sartzeko agindua eman diola. Epaileak. Hor goikaldetik droneak eskaintzen digun irudiaren arabera. Une honetan ez dago goraberarik, baina Hondarribia 10 segundoko atzerapenarekin ibili da eta orain 5 hurbildu. Ibaika arraunketa moztuta antzeman dut, hor, barruko plan horretan. Gero noski kargaldetik eta entrenatzaileak ontzia nola egokitu duen, nola prestatu duen, hori ere garrantzitsua da. Askotan erabiltzen dute asmatu hitza. Bizi-biziri dago lehia. Hau argi, Mikel, Bizi-biziri dago. Zarautzek ez duela utxe egiten, lehenbiziko txanda honek ez behintzat. 200 metro falta dira. Donostiarra euste. Aurretik garbi ikusten dugu, traineru bat. Segundo batean, beste bia. Beste irurak segundo batean dira. Hondarribiarentzat garaipen bezala hartuko nuke gaur, txanda bigarren amaitzea. Estropada joan da bezala no joan da. 4. 10 segundoko galerarekin eta orain bigarren amaitzea, haientzat eguna itxuratzea izango litzateke. Hor da bantxa trainerua. Maroño Galiziarra, patroi lanetan. Ibaika azken tokian, eunenekotan dira, Astillero, Hondarribia eta Ibaika, orain 4 segundora. Azken txampau mortala izango da. Ikaragarria. Donostiarra aurretik, Hondarribia bigarren kokatu da.
Astillero eta Ibaika erdikaldetik gehiago sufritzen. Hau da, 10 segundo atzetik ibilita irura. Hondarribian kanpo kaldetik motoreari da, bueltako luze egokiari dira egiten. Orain zuluan Hondarribia, Astillero geldu dio orain olatuari. Momentu honetan Ibaika geratu da, Ibaika atzetik. Astillero gordea, ai. Jauntzi bateko errenta, 2 segundo orain Donostiarrak Astillerori. Donostiarrak aurretik, hor da Bantxa trainerua. Bantxarentzat izango da txanda. Bantxa, hor da Donostiarra, bai Donostiarra. Atzetik, Astillero iritu zait, 3. Hondarribia eta 4. Ibaika ea epaimaitik. Hau xeda datu sorta, 11-0 bat 74 Donostiarrari hartutakoa. Astillerori 11-0 42. Hondarribiak 11-0 70. Eta Ibaikak 11-06 eta 17. Behin-behineko datuak dira hauek, iragarkientzate txanda orain eta berehala gatoz denbora ofizialekin. Agurterdi berriz ikusentzuleok, hauxe da epaileek denborak zorrotze aztertu eta gero eman diguten zailkapena. Donostiarra lehen tokian 11-0 bat eta 48. Bigarren Astillero 11-0 eta 14. 3. Hondarribia 11-0 eta 22. 18 gehiago Hondarribiak Astillerok baino. Eta 4. Ibaika 11-0 eta 86. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin baitu Donostiarrako arraunlari Irati Mercader, zorionak. Eskerrik asko. Haze bolada darama zuen, zerbait aldatu da Donostiarran, eta emaitzak ikusten ari gara. Bueno, nik uste importantena jarrera aldetik sinistu deula beti posible ez dela, eta egiten ari gara ez. Txanda irabazi duzue, gainera, Astillero erdian sartu, horrek suposatzen duenarekin sailkapen nagusiari begira. Imaginatzen dut horrek beste puntxu bat emango diola taldeari. Ipoztearra, Astillero sartu dut tartian, eta orduan Hondarribiri 2 puntu ateatzi izkio, eta beste alde batetik Ibaikai 3 orduan sailkapenai begirare puntu garrantzitsuak Ibaikari. Irati, Naruarekin izan gara aste honetan, berak aipatzen zuen popaz ondo zetorrela ontzia, Brankaz ezain beste, gaur Brankaz ere ongi, nola nabaritu duzu estropada ere mua, izaldetik hemen mintzat ikusi dezakezu ez du ezer, ez dakit nola ikusi duzuzuk. Bueno, aize gutxi zeon, baina olatu pixkate bat zeon, orduan, saiatu geha largo bat itea, eta egia geho kasi harrapatu gaituztela, baina, pozik emaitzakin, eta gehi horin bila, ez? Eta gehi hori bihar hemen hau errematatu egin behar da, hemen ez dagolako lo hartzeko aukerarik. Hori da, ez deu ezer lortu eta jarraituko deu lanian. Oso ondirati, zorionak eta disfrutatu. Mil esker. Bueno, azkenean jende multzo polita, gaur estropada bertatik bertara ikusteko, Zarautz eta Getari arteko ibilbide dotore honetan, eta momentuz aipatu behar dugu, zorionez, aurreko egunetako bero larri hori, 40 graduren bueltako hori, ez dugula, zorionez. Aizeko osoa da bilena, Miguel, parte berori gabe ederki. Eskertuko dute, gure kirolari. Bai, horregatik. Bueno, bigarren txandako ontziak ere, oraindik epailen deia jaso gabe ditugu, lasai, eta aurkezpena egingo dugu, Ibon. Ondo irutzen bazaizu, lehen kaletik hori jo, bigarrenetik Tolosaldea, 3. Zumaia eta 4. Liderra Donostia, Arraun Lagunak. Eta hori jotarrekin hasiko gara. Bai, hortxe guztien ditugu biankekoak, Arruti eta Arregi, hortxe erabat kontzentratuta, aldaketak, biak espaldan egin ditu gaur, Patxi Frantzesek, Oiane Iraola ababorrean sartu, Aino Etxenik estriborrean, eta azken estropadak espaldatik jokatu zituzten biak, Urdapileta eta Naia Badiola, espaldatik bostera karri ditu. Hemen Tolosarrak, eta hemen berriz ikusten dugu hanketik Olaz López. Hori da, bigarren gol behintzat, hori da. Eta 3. tostetan aldaketak Usune Urkian Baborrean ikusten dut. Haren tosta lagun Mati Urdapileta, eta ara Baborrean zer egin duen. Irene Sierra bostera eraman, eta Irati Larrañaga ostera ere Ababorre espalda. Hemen Zumaiarrak. Eira, azkeneko 10 agotzen, Miguel. Urruti xamar ziren eta serie etxo batekin.
beroketa lanak errematatu, borobildu eta hurbildu bide batez. Bueno, lau aldaketa nire kontutan. Nagore Fernando sartu da Baborrean. Magi Iriarte, estriborretik ere ikusi izan dugu, aurten. Gaur, Ababor espaldan eta estriborrean, beste bi aldaketa prankaldean. Lier, Nintxa Usti eta Jule Egiguren. Eta hemen Joan Mari Etxaberen kuadrilla lidertzan dira eta sendo gainera, ez dago aldaketa berezirik gaurko honetan, aipagarriena behar bada, atxedena eman diola, Maider Bero, hori da, alde guztietan jarruteko gai den arraunlariari. Azkeneko amaztosta Baborrean jokatu zuen, eta Luzia Kanal, sartu da tosta horretan. Arrobikoa. Hori da, eta tosta lagun gaur Luzia Kanal, bigarren tosta estriborrean, Ania Perez. Nor aritu zen, Udanegoenaga, azkeneko estropadan Boiro. Mikel, lehenbiziko txanda gauzapore oso nautzi dit. Bai, hori xe. Kanporantz nola puskatu den estropada Donostiarrak, eta gero Hondarribia nola sartu den, eta hau, behaketa eta observazio hutsa eta itxasoan asko funtzionatzen duen. Horrela, botela esterrean. Laugarren kaletik joate asko kostatu zaio, eta etortzea nola sartu den bukaran. Eta hemen, ura gorantz dagoela, behin baino gehiagotan ikusi dugu, laugarren kale hartatik oso ongi etortzen. Hemen da sailkapen nagusia, gogoratu, 9 jardunaldi irabazi dituela Arraun Lagunak Horiok 2, Tolosaldeak 1. Eta sailkapenaren bekaldean, Donostiarra eta Hondarribia, hauei edanik gaurko lanak eginda, gaur Donostiarrak 2 puntu sartu dizkio Hondarribiari eta beste 3 estropada falta direlarik, eta ikusita gainera atzetik aurrera nola ari diren moldatzen Donostiarrak, kezkagarria bada. Bueno, hasieran ez dizuegu datu zehatzik eskaini eta oraingo tarte hau aprobetxatuz goazen batimetriarekin, Ibon. Bueno, oso ongi ezagutzen dugun eremua, ondoi dagokionez, goiko misterioak oraindik ere ez baititugu argitu. Bueno, horrek ikusten ditugu datuak, haizea ipar-mendebaldetik, une honetan 6 km dukago abiadurarekin, olatuak metroerdi pasatxokoak, 8 segundoko periodoarekin, eta itxasoa gaur ipar-mendebaldetik. Hor, kolore ezberdinak, urazaletan ikusten da, zailtasuna, bikoa eta nahikoa iruditzen zait, batekoa ere behar bada gaur onartuko genuke eta baldintzak arraunerako zoragarri. Aparta daude, ez dago inolako arazorik, temperatura ere pixka bat jetxita eta baldintza oso onak, eta ikusiko dugu orain nolabait liga honetako, Euskotren ligako indartsuenak nola moldatzen diren. Gogoratu joan zen urtean Arraun Lagunak lortu zuela garaipena, 2 egunetako denborak batuta 22 minutu eta 30 segundo, Tolosaldeari 16 segundoko aldea sartu zion, naiz eta Tolosaldeak ustekabekoa eman zion eta jardunaldi bat jan. Eta gero, Donostiarrak hirugarrenak izan ziren 17 segundora. Eta ikusiko dugu, joan zen urtean, 15 jardunaldi irabazi zituen Arraun Lagunakek, eta ez da erresa izango zemaki horretara hurbiltzea, ezinezkoa berdintzea, baina hurbiltzea izan beharko litzateke aurtengo helburua, eta horretan ari dina sendotasuna handia erakusten. Gogoratu momentuz, 9 garaipen lortu dituela Etxaberen eskifaiak. Hementxe dituzue. Beste nobedadea aurten, lehen urtera arte liga hementxe bukatzen zela, Mikel? Bai. Aurten ez. Bueno, egutegiari kapritxoak ere izan ditugu, eta arreta handiz, Zarrak. Ikeragarri gustatzen zait aurpegiak ikustea, bakoitza bere munduan edo hortxe. Azken orduko detailerik txikien nahi ere erreparatuz, arnaz haustuz. Ordera Tolosarrak. Bueno, badatoz, pixkanaka. Bai, deitu dituzte. Eta hurbiltzen lehenengoak kanpokaldekoak izan dira. Donostia, Arraun Lagunak eta Zumaia. Orantxe hasiri dira Tolosarrak eta Oriotarrak ere bai. Mikel, gogoratu beharko dugu, eremua ere mugitu egintzela. Alda urte batzuk. 2016 urtean. Eta ordu eskerostik, egun bakarrera, markarik onena, Oriok 2020 urtean, 10, 32 eta 36. Bigarren jardunaldian. 2020 eta 2 egunetako demora batuta, 21, 26 eta 56, San Juanek, 2016 urtean. Hau da,
haien agintaldiaren erdikaldean. San Juanek 5 garaipen lortu zituen jarraian, 2014, 2015, 2016, 2017 eta 2018 agintaldiaren erdikaldekoa da marka. 5 garaipenekin San Juan da goi-goian, 3 garaiperekin oraingoz Orio eta Donostia Arraun Lagunak, eta aurtengoa bideratuta dauka Arraun Lagunakek, eta laugarrena izango litzateke, laugarren Euskotren Liga Donostiaren. Argi, aurten Arraun Lagunak askotan ari da, estropada hasieratik puskatzen. Horre, erronka, beste 3 txandakiena, lehenbiziko bultzada izorri eustea. Hasierako erronka bintzat. Bueno, orantxe, Tolosaldea izan da azkenengoa, behar bezala kokatzen. Garrantzitsua, lehenbiziko palada oso garrantzitsua izaten, begira abantean. Sandra Piñeiro, arraunlari oia eta epaile lanetan ari dena, zuzenketa lanak errematatzen ari da. 3 aurrekalaria baborretik, Orio bakarrik aurrekalari estriborretik duela. Tolosaldearen txopa ikusten dugu, ez? Eta gero Zumaiak... Oraindik eskerreko atzaparrean dauka Nerea Perezek. Oraindik ez dago ngiko Tolosa, begira Nerea Perez, Arraunarekin eta zerbait badabilki. Gora beratxoren du. Hemen danak erne, epaimaiaren inguruan. Zuzenketak egiten. Piñeiro. Hor nonbait, Begira, Arraunek enfilazioa galdu du orain. Oraindik ez duaterako. Zumaiar ez dago ondo. Begira, kateatuta, pala, hor, alzuetek pala kateatuta, txikotan. Ez baita erreza, hor, geldirik egotea, Begira, Nerea Perezek. Askatu indu, ez? Ez, eusten dio. Ez, baina horari da. Postura oso alrebezean Nerea Perez. Baina ondo da, orain ondo. Bandera txuria! Gali dituzte balanera. Altzan bezala. Tolosaldea baborrera enfilatuta atera da. Haizeak takatekoa orain, ara? Lehen aldiz, 10 kilometro orduko. Aurreko txandan 8,5. Bataz bestekoa, Arazo asko, patroiek, Bai. Horrazpikoa edo... Teorikoki ez duen maten, hain baldintza txarra daudenik, irtera egoki kokatzeko, baina lehorretik hori ezatea arretxa da. Hor barruan dagoen. Gauza nola dauden, da ze eratako zailtasuna dituen. Utsaso baita. Tolosaldea eta Zumaia segundu bateko atzerapenarekin, orain 40. segundutxoan sartuta. Begira, Arraun eta Orio. Orain txarraunek segundo bat. Segundotxo bat. Beste batzutan, behar bada, puntu honetan, gehiago ere, beste pare bat usta edo, atera izan ditu. Eusten dio Oriok, Arraun Lagunaken hasierako txampari, biak parean, Tolosaldea eta Zumaia segundo batera. Oriotarrak ere bai orain, eta Zumaia 2 segundora. Eta txanden arteko konparaketa egiten badugu, aipagarria, Astilleroren hasiera, Orioren denboratan legoke, Orio eta Tolosaldearen denboratan. Eta txanda honetako apalena, Zumaia momentuz 3 segundoko galera badute. Orio arranketa zabaldu dut, 36 palada. Goza palada bat, bizia, Andone Pastor hemen Zumaia. Zumaia ere bizita eusten, 38 pala pasatxo, Zumaia. Zumaia oso demoraldi polita egiten ari da. Eta bagoaz, Ramon Erostarbe jauna entzutera. Eso, Nerea, hori da. Que terminen. Atenta al bote. Eso es. Teknikoki, zuzenketa. Kontu bat, Mikel, ez dakit nobedade, baina bigarren minikurako eta Orio eta Tolosaldea Arraunen zera horri eusten. Lehen ere ikusi dugu, laugarren kaletik, gehiago kostazia Hondarribiari joatea nabarmen etortzea baino. Zumaia da txanda honetako orezko txandako apalena, eta Zumaia Donostiarraren kornuak hobetzen segundu bat bizkorrago, eta Astilleroren denboratan.
Gero badakigu, zein izan den azkarrena lehenengo txandan. Ibon Urbietak zuzendutako Donostiarra hain zuzenen. Bueno, Arraun Lagunak, Tolosaldea segundu bakar batera, Orio bira orain. Erratana manera perezek, begira. Begira, palaik sartu egin gabeia. Eskufren hori gabe. Bizkordoa Tolosaldea, Gogotxu gainera. 600 metro, balizara iristeko. Hori lehenbiziko aldiz, Arraunek 3 segundo orentxe. Erostarbe jauna. Eso es equipo, eso es, va muy bien el bote ahí va muy bien. Ahí va. Hori da, Mensajera, Zapaldo eta Arori Azkar, Zapaldo eta Arori Azkar. Hori da, mira qué bonito bai. Josik, Ramon Erostarbe ikusten ari denarekin, konforme. Eta gero, beraiek ere badakite, nolabaiteko estropadarikoenak eta emaitzarikoenak itxaso zabalean egin dituzte. Hemen Etxaberen kuadrilla, Donostia Arraun Laguna. Lehenbiziko luzean ez daba. Banderari gira bakiko. Eta txandarik ere. Eta bi, 300 metro. Arraun Lagunak. Hori utzi dute, atzean. 36 palada. 3 segundo, Zumaia 6 aspiko galerarekin. Zumaia Donostiarra eta Astillero baino segundu bat gehiago ari da erabiltzen. Nahiko balu, gero Jon Altzuetek aukera badu, Zumaiari irabazitako kale hori hartzeko. Tolosaldea oso ondo, Kiragarrizko auspoa emango dionek. Bai. Orain ziabogak behar da. Hemen ziabogak segundotan eta psikologikoki kiragarrizko eragin izaten du. Laugarrena hori, ara. Segundutxo bat orain hartu dute Arraun Lagunakekoek, tosta pare bat esango dugu. Aurreak arbi dara Arraun Lagunakek, begira, Hori, nabigatuz, hortxe. Zamulu aldiri gabe. Oriok bosteko galera. Hori orientatune orain arteko txarrena, nabarmen. Bai. Zailkapen nagusiari begira gogoratu Orio dela, Arraun Lagunaken aurkaririk zorrotzena, 8 puntuko errenta dute, Tolosaldea urrutiago dago, 13 puntura. Argi. Arraun ongi. Arraun ongi. Tolosaldeak ere bai. Orio oso estutik. Eta orain Zumaia atzerago. Zumaia atzetik. Ateratzen Arraun aurretik. 5:30 Arraun Lagunak entzat. Tolosaldeak 5:32. Oriok 5:26. Gero Donostiarra eta Astillero izango genituzke. 6. Zumaia. Maniobra ostean segundo bat. Arraun Lagunakek Tolosaldeari. Orain bi. Orio 6 eta Zumaia 11. Equipo trakzioa orain da zen. Bi segundo. 35 palaterdian. Momentuz ez du norabiderik aldatu, Ikusirik Hondarribia zeinin ondo etorrian laugarrengoan. Espadan. Nik hartu behar banu horixe, aginduko nuke. Eusteko. Badaki beharra sentitzen baldin badu, estriborrera jotzea libre duela. Hori bederatzi, Alde batetik gaurko puntua daude jokoan, baina Zarauzko Ikurrinari begira, 2 egunetako denbora batu egingo direla kontuan hartuz, esan daiteke une honetan Ikurrinaren leian 2 arraun elkarte ditugu, Arraun Lagunak eta Tolosaldea. Arraun bere kaletik, kale aldatu den bakarra Orio, Baborrera etorrita. Tolosak eusten dio, 2 segundutxo, ziabogan bezala. Ea, urdinen prestatzailearen hitzak berriro zuentzat. Atentas a hueco, atentas. Guain. Ahora, ahí va, exagera. Más. Eso es. Erostarbek eskatu ikusi du momentu garantzitsua zela hor. 3-4 izango segundo, bai. Arraun Lagunak hor ikusten dugu. Tartea piti bat zabaltzea lortu dute.
Ara, 11 segundo hori. Hori baldak izu zer dan, arraunlariarentzat hori entzutea. Zuka, hogeita basei, kendu ansietatea. Kendu antzietatea, begira. Eta ubera pasaz, begira. Ubera pasaz, ia metroa. Beti, Gauza nola dauden ikusita, beste datu bat Donostiarraren aldekoa. Hau da, Donostiarra Zumaiaren denborako hobetzen ari da, eta horrek Hondarribiaren kalterako beste puntu bat gehiago emango lioke errenta modura Ibon Urbietaren kuadrilari. Erne Tolosaldearekin. Argi Tolosak horrelatu hartu, nabarmen, bai. Segundu bakar batera kokatu da. Bien artean dago gaurkoa, eta banderaren leia ere bai. Arraun Lagunak eta Tolosaldea. Bikaina dohau, bikaina! Hemen gutxi behar baitu zarautzen, Bai, ikusita ba, metro herria ez dago ezer. Hor, zukutzeko olatuak badira. Orain bizituta, bai. 500 metro luze oraindi. Banderik, ez zaigu berabakiko gaur, Mikel. Ez. Ez zait iruditzen, behintzat. Begira, zuloan, orain zuloan, Tolosaldea, nabarmen zuloan, katamanetik ederki ikusi dugu. Bueno, segundutxo bat gehiago. Orain hiru ere zuloan, bai, olatu galuta. Zer den, Lareu metro luze, Begira, 4 segundo. Bai, hor zuloan geratu da. Eta ez du estriborrera jo. Ez da gutxiagorik ere. Arraitzen du, Ez da bere gutxiagorik lauaren ere. kale horretatik Etxaberen taldea. Orio 15ko galerarekin, oso urruti. Zumaia ere gainera torre zaio. Bai, Zumaia 17, Orio eta Zumaiaren artean 2 segundo une honetan. Begira, Hori bai, Arraunek. Zumaiak Donostiarraren denbora hobetu du, Segundu bat bizkorrago du. Bostera, orain Ker, arte izan dako hemen- diferentziarik handien hauxe da. Lehenbiziko kaleak du hemen fama ona, laugarren kaletik ere urak orantz dela askotan ikusi dugu joera hau, Begira. 6 segundo. Bai. Orain dela minutu bat, segundu bakarrekoa zen diferentzia. Eta begira orain. Eta orain beste olatu hartu du. Arraun Lagunak. Era bat, begira, estriborrera Tolosak orain aldatu du. Azken aginduak, azken aholkuak orain Erostarberen eskutik. Aguante la décima, Nerea. Tolosaldea, sufritzen orain, Arraun Lagunakek ez du norabiderik aldatu eta oso ongi atera zaio 9 segundora. Segundu bakar batera izan dira eta orain 3 traineruko errenta. Minutu terdian 8 Arraun segundu atera ezke. Lagunak, hor da, Donostia Arraun Lagunak lidera. Oraintxe bestea, Bai! 10 eta 26. Arraun Lagunakek, ase amaiera. Geuk esatea nahikoa, gaur banderarik etzela erabek. Hemen txeda Tolosa bigarren, 10 eta 56. Borobilduta 10 segundo alajaina. Orio, txandako 3garrena da. Bai Oriotarentzat, eta bai Zumaiak. Oriok 10 eta 59 3garren kronoa. Zumaiak 4garren postua, momentuz 22 eunen gutxiago, Donostiarrarekin kontuak aterata Zumaiaren alde. Beraz, ohorezko txandako laurak, aurretik sartu dira, baina Arraun Lagunakek Ziabogan Tolosaldeari 2, gero une batez dozen erdi bat segundokin ibili da, Bai. bakar batera hurbildu da Tolosaldea, Minutu terdi faltan, 2 minutu eta faltan. azken metrotan, joan eginda eta nola gainera Etxaberen kuadrilla. Lugainere trainirua beraz, goian 10 eta 26. 10 segunduko altxorra Ikurrinaren lehiari begira biharko 2garren jardunaldirako. Errenta oso handia, Ibo. Ikeragarria, Eta batez ere, 8garren minutuan, uste du, segundo batera jarri da. Bakar batera, Tolosaldea eta gero irian etorri da. Begira Etxabe eta bere Ba. laguntzaile teknikoak, posik. Oso ona ere begira, Jonmari gustura esko. Batzutan zirte osarte egin behar da, erabaki egin behar da, eta hauek... Baina ikusita, Bai. askotan horixe izaten da, zeri heldu, aurreko txandan zer gertatu da, eta Hondarribiak ze joera atera du horixe, kaleari heldu, pixka bat baborrari eta irian etorri da barrurantz. Bete-betean asmatu dutela. Bai, Eta Tolosaldeak esango nuke, azkeneko minutuan gainera, estriborraldera, lehenbiziko kaleari heldu diola. Pitinen bat. begira zeposa,
Haundia egin dute, haundia bideratuta utzi dute, Zarausko 17. ikurrina irabazteko posibilitatea, Arraun Lagunakek Tolosaldeari 10 segundu terdi, hori 22, Zumaia konfirmatzen dugu, 4. bihar ohorezko txandan baita ere, 24ko atzerapenarekin, 25ko atzerapenarekin Donostiarra, gero Astillero, Hondarribia eta Ibaika, hemen duzu ez elkapena, haze nolako errenta dotorea lortu duten Arraun Lagunakeko kirolariek, eta Joana Alzuet berehala izango da, Bai, lankideok. Hernandez lankidearekin, aurrera. Alaxe da, gurekin dugu Arraun Lagunakeko patroia Joana Alzuet. Joana, zorionak. Ilesker. Esan eta esan aritu gara demoraldian zehar Arraun Lagunakek oso irteera ona zuela, gaur bueltan egurtu dituzu aurkariak. Galdera argia, zergaitik 4. kale hori mantendu? Nik etxabek esaten didana egiten dut. Egia esan logikaz edo olatu hartzeko pentsatuko nuen 3 joatea, baina berak, hobeto menperatzen du itxasoa, kojonteak eta hori, gure erabakia izan da, eta ongi atera zaigu. Barrutik nola bizi izan duzu brankaz, agian aize gutxiegi, nola dago egoera, jakinda, guk hemen dikan behintzat ez dugula ezer nabaritzen, ez da korronteak irteran ere zailtasunak izan dituzu ateratzeko, ez da korronteak heldu egiten. Bai, ez da oso desberdina kanpoan eta hemen. Egia da irteeran olatuak bultzatzen gintuela, kojontak ere pixkat, kokatzeko denbora pixkat eman dugu, popa mugitua zen, baina lortu dugu kokatzen eta salida azkar ematen. Patroiaren bete beharrak idatzea da, baita taldekideak motibatzea ere, Tolosaldearekin borrokan zeunden, baina Orioren erreferentziak eman dituzu ez dakiz zergatia. Bai, badakigulako haiek direla aurligan puntuetan gertuenak, eta azkenean haiek ditugu ere Tolosa aztu gabe, badakigu Tolosa aurkari handi bat dela ere, eta hori, puntuekiko gehien bat. Joana, gaur ikurrinik ez da, bihar izango delako hori, baina biharkoa behintzat oso ongi bideratua. Tolosa 10 segundu terdira, hori 22, 23, 24, egia da, ez da bihar gauzak aldada daitezkela, baina behintzat bideratua baduzu. Bai, bideratua bai, gero esaten duguna, beti edozer gerta daiteke eta guk jaituko dugu oso konzentratuak eta biharkoari pentsatzen, baina bai, pozik segundu hauek ala ere hartu izana, lasaitasun bat edo ekartzen du orduan. Konzentratuta jarraitu, baina ospatu ere bai, zoriona Joana. Bai, mire esker. Ederki, posez txoratzen eta guztien artean merituak banatzen, ezta? Joan Alzuet jator, azaldu digu nola joan den, zergaitik erabakiak eta, errenta ederra. Lehenengo luzean Tolosaldeari 2 segundo atera dizkiote, bigarrengoan 8 terdi. Eta 8 horietatik gehienak bukaeran. Azkenengo metrotan. Norabideekin eta ere izango da orgora beraren. Norabideak aipatu dituzu eta lankideek prestatuak dituzte jadanik norabide horiek eta orantxe aztertuko ditugu. Begira, Tolosaldea, kanpora, ez dago diferentzia handirik, Altzuet zerbait zabaldu da, ziago gartzeko, horrez dago. Buelta. Begira, Tolosalen joera begira. Lehenengo kalean bukatzeko, eta kanpo kaldera Arraun Lagunak. Eta ez da kasualitate izango. Batek estriborrera bezala edo boskarrena joduenean, Tolosaldeak zer erabaki du, estriborrera lehenbiziko kalera sartzea. Eta une horretan, etzait iruditzen kasualitatea denik, orduan txegin dio hanka, batek besteari. Oso esanguratsua. Oso esanguratsua, eta berakus taldi polita emandu Arraun Lagunakek, eta haien minutu dotorearekin, orantxe, agintarien ontzira hurbildu beharrean dira, elastikoak eta jasotzera, bide batez, patroirik onenari eskainitako sarian gaur Alzuetek Arraun Lagunakekoak 8 puntu bildu ditu, eta Orioko patroia den Etxanizek 7, zailkapen nagusian Etxaniz dugu, 71 punturekin Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari begira hautagai sendoa, Garmendiak Hondarribikoak 78 ditu eta Maroño Galiziarrak 76. Hemen ari zarete ikusten, gaurkoari dagokion puntu banaketa lehenengoz,
eta orain jarraian sailkapen nagusi hori. Eta dida batean urrezko minutua eskaintzeko moduan baldin bagara, nahi duzuenean lankideok, eta berehala sarien txanda. Bost! Sei! Zazpi, aina goazen! Zortzi goazen bikin! Bat! Bi suston! Bat! Bi! Gehiago! Lau! Zubi jure! Atako! Segi! Segi! Behatzi! Gozatu! Segi! Puntuak biako! Puntuak biako! Segi! Hostia! Bueno, garailen posa, banderarik ez, baina bandera lortzeko pausu ikaragarria bai gaurko honetan, eta oraintxe barne lineatik adierazi digute, Sorosleen laguntza jasotzen ari dela Orioko arraunlari bat, krakatekoren bat edo... Gerritantakora beraren bat, ez da? Bai, ala dirudi. Bai, bikote alaxe da, hartatzen ari dira Orioko arraunlaria, horren zain zeuden, gurutze gorrikoak arraunlaria hartatzeko, orain autoritateen ontzira joan aurretik, badirudi dena ongi doala, bada espada, Patxi Frances beraien entrenatzaile ere arraunlariaren ondoan da, así que ikusiko dugu zer gertatzen den, baina badirudi dena ondo bidean doala. Bikianketi da, bigarren tosta ababorrean, Nagore Iturralde, falta da Biki Piñeri. Bai, Biki kokatu dute hor. Bai. Txarra estropadan eman badio. Sufrikario bat, eta... Hori Mikel, kontrariorik, haundinari ere ezintzaio, opa, alakorik. Eta gainera taldean sortzen duen egonezin hori eta keska eta horrela arraunean normaltasunez jarrute ezinezkoa da. Bueno, badoaz arraun lagunakeko kirolariak denbora emateko Oriotarrei, lehenengoz liderari dagokion elastikoa, CaixaBanken elastikoa, Irondo jaunak CaixaBankeko zuzendaritzaren izenean emango dio, saria. Zer den, Mikel, itxasua eta estropada eta ere mua, Minutu terdiren faltan segundo batera. Bukaeran, zenbat izan dira 10, ia? 10 segundo. 10 terdi, 10 eta 50 geuneneko. Asmatzea olatuarekin, frontekin, olabidekin, arraunketarekin. Eta hauek bete-betean asmatu. Errenta izugarria lortu dute, biharkoari begira. Eta hemendik Getariako kaira duten buelta, posik eta kantari ingo dute segurueni. Bai, eta, pixka bate biharkoa prestatzen ere, bai, eta gueneko. Bai. Oso arraunean, errekuperatzen, sentsazio hori galdu gabe, eta oso garrantzitsua izaten da, posturari galdu gabe, eta bere onera ekartzea gorputza. Horda arraun lagunak, gogoratu, 2 estropada eta ikurrina bakarra, oso dotorea, emakumeentzat, 17. Zarauzko udalak eskaintzen duena, eta orain Oriotarrak hurbilduko dira, Maider Etxanizek Euskal Irrati Telebistak eskainitako elastikoa jaso dezan. Eta elastikoa emango diona, Ainhoa Alustiza handera izango da. Zuzendari kudeatzailea Euskal Irrati Telebistan, eta badoa. Arraun lagunakek sailkapen nagusian, gogoratu, 97 puntu, eta tarte galanta, hori 97, gauza diren bezala, jardunaldi bat izango luke. Ia egina dauka. Bai. Deskalifikazioaren bat, gertatu eskero ere. Orio gaur 22 segundura etorri da, oso urruti, gustura jakin nahi nuke, ia honek lotura zuzenik baduen, Iturralderik gertatutakoarekin, eta elitzaidak harrituko, entzuna baiezkoa palitz. Ado, zurekin. Diferentzia, gati, 22 segundo, 4. minutuan hortxe zen.
segundo bat, 2 segundora, bueno. Ziabogan 6 segundokoa zen koska. Eta 6-tik gero, 22 parian, mundua da hori. Bueno, ba hausia izan da, elastikoak jasota, gaurko lehen jardunaldi honek eman diguna, eta gogoratu, bihar goizean berriz ere horrezko txandan izango direla Arraun Lagunak Tolosaldea, Orio eta Zumaia eta Kontsolazio txandan, Donostiarra, Astillero, Hondarribia eta Ibaika oriotarrak ontzian dira. Berriz, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala Zarauzko 58. ikurrina izango da jokoan, gizonezkoentzat 13. jardunaldia da Eusko Label Ligan, orantxe arte.